Eguzkitan, hondartzan, praka laburretan, txapel eta guzti, udazken bete-betean udaz gozatzen jarraitzen dugu. Zoragarria bai. Ya había guardado toda la ropa de verano y nuevamente tuve que sacar algunas cosas. Esto es estupendo. Y me voy al mar, que es lo mejor del mundo. Terrazak gainezka daude eta zerbitzariak zerbezak atera eta atera. Yo para mí es el mejor mes de todo el verano. Aunque ya no sea verano, pero bueno. Izozki dendetan ere normalean baino gehiago saltzen ari dira. Se nota mucho, cuando hace buen tiempo se nota que se vende mucho más helado, más del doble. Nekazariak ere pozik ortuetan uztak luzatzen ari dira eta berotegietan ondo doaz. Bastante beneficioso porque hay menos humedad y los ciclos se alargan y hay mejor calidad de fruto. Baina dena ez da ona, Uribarri Ganboako urtegian ez dago arazorik ur erreserbekin, baina nabari da hilabete hauek lehorragoak direla, eta lehortea berokien salmentetan igartzen dute arropa dendek. Promozioak egiten ere hasi dira bezeroak animatzeko. La gente que está comprando es la gente que viene del extranjero o gente que se va a hacer Erasmus o se va a trabajar fuera. ¿Cuánto han bajado las ventas? Pues yo creo que habrán bajado un 40% en abrigos, más o menos. Eta baten batzuk hasi dira gogaitzen beroaldi honekin. Ba, txaketa batzuk erosi ditut eta gero negurako. Ba, ea janzten ditudan, baina ez dakit. Ia noiz datorren ez da. Bai, ea noiz datorren, porque eguraldi honekin. Ez du gehiegi iraungo konturatu orduko bueltan izango dugu eguraldi txarra.